Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu 1987ko irailean agertu zen areketa bat. Eta areketa honetan uhinak agertzen dira. Ikusten dugunez, esaten digu, soka tesatu batean zeharkako uhina edatzen da. Normalean gu ariketak egingo ditugu zeharkako uhinekin. Zeharkako uhina esan nahi duena da, uhina edatzen dela ardatz batean edo norabide batean, baina bere vibrazioa gertatzen dela perpendikularra den ardatzean. Beraz, kasu honetan, is ardatzean edatzen da, baina vibrazioa gertatzen da i ardatzean. Hemen jarriko dugu hau dela isa, bai? Eta gure irudia, egin dugu irudia edozein egitagatik, ez dugu kontuan hartu hasierako fasez ezer. Normalean ni beti irudia hau jarriko dut erakusteko dela uhin bat. Eta jartzen dugu T konstantea, hau delako uhinaren aldaketa espazioarekin. Beraz, hau izango zen sokaren argazki bat. Hau bakarrita irudikatzeko, ez digutez eskatzen, ez ebez. Eta bai ematen digutena da uhinaren ekuazioa. Uhinaren ekuazioa azkenean da esatea, edozein punturen elongazioa, goratu i dela elongazioa, edozein puntutan eta edozein unetan. Eta adierazpen hau jarraitzen du. Hau da, ezagutzen badugu posizioa eta denbora, jakingo dugu sokaren puntu hori denbora horretan daukan elongazioa. Eta egingo dugun begiratu aurretik zeintzu diren eskatzen dizkiguten gauzak, ematen digutenean ekuazioa, uhinaren ekuazioa, atera behar dugu hortik ahalik eta informazio gehiena. Horretarako konparatuko dugu ezagutzen ditugun uhinaren bi ekuazioekin, berdinak dira, baina aldaketa txiki batekin, eta batzuetan etorriko zaigu hobeto bat, eta bestetan bestea. Eta hori da egingo dugun lehenengo gauza. Hemen agertzen diren bi uhinaren ekuazioak, agertzen da bideo batean, deitzen dela uhinaren ekuazioa, eta saltzen dugu hau dela uhin harmoniko baten ekuazioa. Bi ekuazio hauek berdin-berdinak dira. Egin den gauza bakarra da, hemetik omega eta karen balio hauetatik ateratzea bi pi faktore komun bezala, eta orduan geratzen zaigu T periodoa eta lambda uhin luzera. Baina berdin-berdinak dira. Zergaitik jartzen ditut biak? Guri ematen digutenean uhin harmonikoa begiratu behar dugu, edozein erabili dezakegu, ez dugu bata edo beste aukeratu behar, baina beti ongo da bat hobeto etorriko zaiguna. Kasu honetan, eta zertan fijatu behar garen, zinua dagoen, eskerrean beti gertuko da zenbakia, amplitudea. Eta eskuinean, izan daiteke zuzenean guztia parentesi barruan agertzea, eta orduan erabiliko genuke lehenengo aukera, edo agertzea bi pi bider ez dakizer. Eta kasu horretan, hobeto etorriko zaigu bigarren aukera. Edo orduan ingo duguna da aukendu, eta bi ekuazio hauen arteko konparaketa eginez, aterako dugu A, periodoa, lambda eta hasierako fasea. Fijatzen bagara bi hauetan, ikusten dugu lehenengo gauza da, zinuaren eskerrean agertzen den edozein gauza, biderkatzen dagoena amplitudea izango dela. Beraz, hortik lortu dezakegu amplitudea izango dela 2 metro. Eta baten batek esan dezake. Zergaiti metrotan, fijatzen bazarete, jartzen du, non distantzia eta denbora sistema internazional delako sisteman neurturik datozen. Horrek esan nahi du, distantzia metrotan neurtuta daudela, denborak segundutan, eta orduan hemetik ateratzen duguna jarriko dugu datu bezala. Urrengo gauza erraza ikusteko, fijatzen bazarete. Zinuaren barruan egon bar dira gauzak terekin biderkatuta, gauzak isarekin biderkatuta, eta gero beste zerbait ez dagoena esterekin ez isarekin, eta beste gauza hori izango da hasierako fasea. Kasu honetan nola ez dagoen, horrek esan nahi du hasierako fasea 0 balio duela. Eta orain ikusiko dugu zein den periodoa eta zein lambda. Nola 2pi eta 2pi agertzen den, terekin biderkatuta dagoena izango da bat zatite kontuz. Askotan, igual zaten zuen, terekin dago 10, eta hemen dagoen este, periodoa dira 10 segundu. Ez, 10 da bat zatite. Horra idatziko genuke, bat zatite izango da 10. Beraz, T izango da bat zati 10 segundu. Hau da, 0,1 segundu. Hori izango da periodoa. Eta berdina uhin luzerarekin. Fijatzen bazarete 0,1 izango da bat zati lambda. 0,1 izango da bat zati lambda. Hortaz lambda izango da bat zati 0,1. Eta egiten mauzu hori da 10. 10 zer metro. Beraz, hemetik lor genezaken gauza guztiak, ia lortu ditugu amplitude, hasierako fasea, periodoa eta uhin luzera. Eta baina hauek ditugunean, iaziko gara lehenengo atalarekin. Esaten dugu kalkulatzeko uhinaren periodoa, uhin luzera eta uhinaren edapen abiadura. Periodoa eta uhin luzera ja kalkulatu ditugu
Eta hemen azaldu behar baduzue, zer den, zelan kalkulatu dituzuen hauek, esango zue, uina ekuaziotik abiatuta eta uinaren ekuazio orokorra ezagututa, terminoak begiratzen, nola ez dakiz zer geratzen den izarekin, eta azaldu duguna hitzez jartzen duzue, eta horrela frogatzen duzue t dela 0,1 eta lambda 10 metro. Eta azkenik esaten digute edapen abiadura. Edapen abiadura ez da vibrazioa, ez da vibrazioa. Vibrazioa agertzen denean derivatuak erabili behar ditugu. Baina edapen abiadura eskatzen dugutenean badago bideo bat zeinetan azaltzen dugun zer den edapen abiadura, zer den vibrazio abiadura eta hien arteko ezberdintasunak, eta hor agertzen zaigu nola edapen abiadura ulertu esakegun bi puntu hauek landa distantzia badaukate, hau da, fasean dauden bi puntuen arteko distantzia landa bada eta bi puntuen arteko denbora fasean daudenak bada periodoa, abiadura denez distantzia esati denbora, izango da landa esati t. Eta hau beti betetzen da, edapen abiadura kalkulatzeko beti da landa esati t edo landa bider f. Landa kasunetan dira 10 metro, eta t da 0,1. Horrelako zerbait izango genuke, 10 bider 10 berdin 100 metro esati segundu. Eta hori izango zen gure edapen abiadura. Bigarren atelak eskatzen digu sokaren puntu baten abiadura eta azelerazio maksimoa. Eta gu ulertu behar dugu eskatzen digutena direla vibrazio abiadura eta vibrazio azelerazioaren balio maksimoa. Zergaitik ulertu behar dugu hau? Esaten dugu sokaren puntu bat. Imaginate daukagula hemengo puntua. Puntu hau bakarrik mugituko da vertikalean, vibrazio norabidean. Ez da desplazatuko, inoiz ez da joango izaren ardatzean. Puntu hori hor dagoelako soka horretan. Horregatik puntuaren abiadura edo azelerazio eskatzen dugutenean, ari dira eskatzen vibrazio abiadura eta vibrazio azelerazioa. Horretaz aparte, eskatzen badigute zeintzu diren bere balio maksimoak gogoratu kalkulatu dugula oraintxe bertan zein zen edapen abiadura. Hori konstantea da, ez du zentzurik galdetzea maksimoa konstantea den magnitude batean. Aldiz, abiadura eta azelerazioa aldatuz joango dira higidura harmoniko sinplean bezala. Horregatik kalkulatu ditugu bere maksimoak eta bere minimoak. Goratzen badugu, hau da, uin harmoniko baten adierazpen orokorra bere elongazioarena. Eta abiadura lortzeko egiten da honen deribatua denborarekiko eta azelerazioa lortzeko honen bigarren deribatua, hau da, abiaduraren deribatua denborarekiko. Hau bideo bat dago zeinetan azaltzen dugun nondik datozen eta zelan kalkulatu, beraz hemen zuzenean jarriko dugu abiadura eta azelerazioaren adierazpenak. Bi detaile, lehenengo gauza, fijatzen bazaret hemen jaken jarri dut. Horrek adierazten duena da, uina eskuinera egiten duela. Zergatik jarri dut hori? Adierazpen orokorrean esaten dugutela, delako, orduan ja badakigu uina eskuinera egingo duela. Adierazpen orokorrean jarri barko nuke minus edo plus. Ez badakigu eskuinera edo eskerrera egiten duen gure uina. Bestetik, derivatuak egiteko erabiliut adierazpen hau. Errezago egiten zait hau erabiltzea aurretik jarri dugun beste ekuazio baina leku berdinera heldu beharko ginateke. Egiten bauzue sinu bipi t esati t ken iz esati landa, ekuazio horretatik egiten bauzue derivatua denborarekin berriz ere hau lortu beharko zenukete. Baina, hemetik egiten nire ustez errezagoa da. Daukagu beraz abiadura eta azelerazioaren adierazpen orokorrak guztut ez daudela txarto, Eta eskatzen digute kalkulatzeko, zein den abiadura maksimoa eta azelerazioa maksimoa. Eta higidura harmoniko simplean askotan egin genuenez ez gara gehiagiz hartuko, baina abiadura maksimoa izango da hau eta azelerazio maksimoa izango da a omega karratu. Zergaitik, kosinua eta sinua bere balio maksimoa direlako plus bat eta minus bat hori jarriko dugu hemen. Edozein sinu edo edozein kosinu beti egongo da minus bat eta bat tartearen barruan. Beraz, zein da lortu dezakegun abiadura maksimoa honen balio maksimo bat bada? A omega. Zein izango da lortu dezakegun azelerazio maksima honen balioak minus batetik batera badoaz? Honek minus bat balio hartzen duenean, negatiboa joango zaigu eta lortuko dugu a omega karratu. Beraz hau lortu dugu. Abiadura maksimoa dela a omega eta azelerazio maksimoa dela a omega karratu. A ezagutzen dugu, baina omega ez, baina ezagutzen dugu t. Eta horatzen baduzu higidura harmoniko simplea, badago tripleta bat dela W, T, F, eta horietako bat ezagutzen badugu, beste biak ezagutzen ditugu. Kasu honetan T daukagu, eta lortu nahi dugu omega, eta adierazpena horrela geratzen da. Nola omega den bi pisati T, kasu honetan omega karratua bi pisati T karratura, sartzen ditugu zenbakiak, T ezagutzen dugulako, eta lortzen dugu abiadura maksimoa eta azelerazio maksimoa. Esaten digute sortzeko uin berbera, baina kontrako noranzkoan edatzen dela. Edapen noranzkoa hemen dago kodifikatuta, minus plus honekin. Orduan, minus bada horrek esan nahi du eskuinera egiten duela, plus bada eskerrera egiten duela. Kasu honetan, gurean, ematen diguten ekuazioan, negatiba daukagu beraz, eskuinera egiten dugu. Marrasteko uin berdina eskerrera egiten dena, egin behar duguna da negatiba hau positibo bihurtu, eta horrekin nahikoa beraz erantzuna hau.